Kaixo, Ainara Romerandon eginaz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta bideo honetan esperientzia berritzaile ezberdinak aurkeztuko dizkizuet. Asko izan dira, gaur egun, eta asko dira, gaur egun martxan ditugun esperientzia berritzaileak. Horietariko batzuk ezagutzen ditugu, baina beste batzuk gelako esperientzietan gelditzen dira. Halere guk irakasle bezala, esperientzia horrek zabaldu behar ditugu sarean bitartez, eta teknologia berriak ditugu horren baliabiderik egokiena. Adibidez, horretarako gaur egun sortu dira hezkuntza berrikuntza lantzen dituzten webak, ditugu baita blog pertsonalak, eskolak ere gaur egun beraien esperientziak zabaldu nahi dituzte beraien web horrien bitartez, eta ikas komunitateak ere sortu dira esperientzia hauek elkarbanatzeko. Esperientzia gainera mota askotarikoak izan daitezke, aurki ditzakezue gaitasunak lantzen dituzten esperientziak, arte eta kulturari buruzkoak, e-learningeri buruz, metodologia ezberdinei buruzkoak, adibidez ABP edo bestelakoak, eta bar, eta bar. Bideo honetan 3 esperientzia baino ez dizkizuet aurkeztuko, baina sarean zuen interesekoak eta zuen beharrizanetara egokitzen diren beste 11 aurki ditzakezue. Lehenengoa izango zen Waze plataformarena, plataforma honetan saritzen dira munduan egon diren esperientzia berritzaile hoberenak, eta aztertzen badozue plataforma hau ohartuko zarete zelan barrialdearen maila sozioekonomikoaren independentziaz eta ikastetxeak duen baliabideen independentziaz oso esperientzia berritzaile onak egiten direla. Beste esperientzia bat, Hightech High izango zen, esperientzia hau San Diegon jaio zen 2000 urtean, eta pizkanaka estatu batuetako bigarren hezkuntzako zentru publiko askotan zabaldu da. Beraien oinarrian dago, adibidez, irakasleak direla beraien kurrikulumaren diseinatzaileak, beste bat izango zen inklusibitatea daukala oinarri, oinarritzat hartzen du ere irakaskuntza personalizatzea irakasleen beharrizanetara eta interesetara eta bestelakoak. Eta azkenik, mi móvil al servicio de la comunidad, estatu mailan eginiko esperientzia ere aurkezten dizuet. Honetan, e-learning sartzen da geletara, eta tabletan eta mobilen bitartez, ikasleak dira, informazioa eraikitzen da benak, komunitatearekin bilatzen da elkarrekintza hori, eta metodologia kooperatibo bat ere bultzatzen da. Beraz, horrekin, amaitu nahi dizuet zelan kreatibitatea berrikuntzaren oinarria den, eta Libitek esaten duenez, kreatibitatea idei berriak pentsatzea da, baina horiek praktikan jartzea berrikuntza izango zen. Eskerrik asko.